Kaixo eta ongi etorri, adimen artifiziala hezkuntzan azkenaldian non nahi entzuten jugu, ezta? Tresna berriak, aplikazioak, promesak, batzutan denak batera etortzin direnean pizka bat gainezka egiten digu. Baina lasai, gaurkoan zarata hori guztia apaldu eta bidea argituko dizun gira praktiko bat prestatu dugu. Hona hemen gure gaurko ibilbidea. Hasteko galdera potoloari helduko diogu. Hau guztia, zama bat da ala aukera bak. Gero, tresneen itsaso honetan nola ez galdu ikusiko dugu. Jarraian, tresnak kategorietan sailkatuko ditugu, zure eguneroko beharretan oinarrituta. Erraldoiak ere ezagutuko ditugu noski, eta nola ez, gelan zuzenean erabiltzeko moduko harribitzi txiki batzuk ere bai. Eta bukatzeko garrantzitsuena, nola eman lehen pausoa. Prest? Goazen! Ados, goazen bada lehen puntura. Adimen artifiziala zama bat da edo benetako aukera bat. Galdera horri irakasle askoren eta askoren buruan dago oraintxe bertan, eta horri helduko diogo lehenik. Begiratu irudi honi, nik uste dut oso ondo islatzen duela gaur egungo tensio hori. Alde batetik tresna berrien ulolde bat daukagu, promesa askorekin. Eta bestetik irakasle asko daude zalantzekin. Nola egokituko naiz ni honetara, nondik hasi behar dut. Bada oreka hori dagakoa, teknologiaren doitasuna eta irakaskuntzaren bihotza nola uztartu. Baina tresna zehatzetan murgildu baino lehen, goazen pauso bat atzera. Ezinbestekoa da panorama orokorra ulertzea. Zergatik daude hainbeste tresna? Denak berdinak aldira? Beno, ez. Bi estrategia handi daude merkatu honetan, eta horiek ulertzeak asko harrituko digu bidea. Funtzean, bi jokalari mota ditugu. Alde batetik ekosistema handiak. Pentsa Googleen, Microsoften, euren helburuara beraien sistemen sartzea eta bertan geratzea denetarako tresnak eskainiz. Eta bestetik, tresna espezializatuak ditugu. Askotan enpresa txikiagoak dira eta gauza bat egiten dute, baina gauza hori oso ondo egiten dute. Adibidez, aurkezpenak sortzeko soilik den tresna bat. Ondo, orain bai, goazen mamira. Zerrenda amaigabetan galdu beharrean, zer iruditzen zaizue tresnak gure eguneroko lanaren arabera zailkatzin baditugu. Askoz praktikoagoa da, ezta? Pentsa dezagun zure irakaskuntza laguntzaile digitale pertsonalean. Az gaitezen lehen kategoriatik, plangintza eta materialen sorkuntza. Hau da, irakasle laguntzaile nekaezin bat izatea bezalakoa. Denbora aurrezten laguntzen dizuten tresnak, guk sormen lanetan zentratu gaitezen. Hemen dituzue adibide batzuk. Magic School AI, Diffit, Notion AI. Zer egiten dute hauek? Bada, lanik errepikakorrenak arintzen dituzte. Pentsa, ikasgai baten eskema, ariketak, ebaluazio errubrika bat, minutu gutxitan prest izatea. Azken finean, helburua denbora irabaztea da. Zertarako, ikasleekin egoteko, benetan garrantzitsua den horretan aritzeko. Primeran, bigarren kategoria. Nola lortu ikasleek gehiago parte hartzea? Nola egin klaseak interaktiboagoak? Horretarako ere badaude tresnak, eta oso interesgarriak, gainera. Adibidez, Kuripod edo Mentimeter AI bezalakoek zuzeneko inkestak, itzodeiak eta galderarantzun saio azkarak sortzeko aukera ematen dute. Klaseari bizitasuna emateko modu bikaina. Padletek adibidez adimen artifizialak egitu dio bere horma irudi kolaboratibo ezagunari. Kontua da ikasleak aulkian eserita egotetik protagonista izatera pasatzea. Goazen hirugarren atalera, ebaluazioa eta feedbacka. Gai honek denbora asko kentzen digu askotan. Ikustezagun nola lagun dizaueken adimen artifizialak prozesu hau arintzen eta batezera hobetzen. Formatiba EI edo Questionwell bezalakoek, adibidez, galdetegiak ia automatikoki sortzen laguntzen dute. Eta Gradescope edo Turnitin bezalakoek zuzenketa prozesua arintzen dute. Baina niretzat garrantzitsuena ez da bakarrik denbora aurreztea. Baizik eta ikasleek jasotzen duten feedback hori. Berehalakoa da, personalizatua, eta horrek ikaskuntza prozesuan izugarri laguntzen du. Eta laugarren kategoriak, praktikoa, sormenarena. Nola sortu ikusentzunezko eduki errakarrariak? Nola egin gure aurkezpenak deigarriagoak? Beno, hemen tresnak utxe berri eta zirragaria bat daukagu. Hemen dauden tresnak benetan zinestezinak dira. Adibidez, Gama edo Tomek zuk emandako testu batetik abiatuta aurkezpen oso bat sortzen dizute. Bai, ondo entzun duzue, Canva AI edo Adobe Fireflyerekin
Tekstu gide ziruriak sorditzakezu. Marraztu ezazu astronauta bat zaldi baten gainean ilargian, eta hor daukazu. Aukerak, amaigabiak dira. Orain arte ikusi ditugun tresna horietako askok, atzean motor handi bat dute. Goazen bada motor horiek ezagutzera. Hauek dira erraldoiak, joko arauak aldatzen ari diren izen handiak. Seguruenik denek ezagutzen duzue ChatGPT OpenAIrenena, testuak sortzeko duen gaitasunagatik. Gero Google Gemini daukangu, indartsu datorena, testua, irudiak, datuak denetarik ulertzeko gaidena. Claude Anthropicena agian ez da hain ezaguna, baina oso ona da testu luze eta konplexuak aztertzeko. Eta nola ez, Microsoft Copilot gure Word, Excel eta PowerPointen sartuta dagoena. Baina erralduei ez gain, badira horri bitxi txikiago batzuk. Hezkuntzarako bereziki pentsatuta dauden tresnak, benetan berritzaileak direnak. Ikus ditzagun pare bat adibide. Hau adibidez, zorragarria da. Goblin Tools. Doakoa da eta oso simplea. Zer egiten du? Zuk zerekin konplexu bat ematen diozu. Esaterako, idatzi liburu baten kritika. Eta berak, pauso txiki eta manilagarrietan banatzen dizu. Ikasleen neurodivergentientzat adibidez, sekulako laguntza da. Baina, egia esan, denontzat. Eta mizu? Ikarragarria iruditzen zait. Tresna honekin, zuk zeuk sor ditzakezu chatbot personalizatuak. Pentsa, zure ikasleek Marie Curierekin hitz egin dezakete, edo Sokratesekin eztabaidatu. Eta dena, ingurune seguru eta kontrolatu batean, ikasleek konturik sortu beharrik gabe. Ikasteko modu berri bat, erabat. Azkenik, Pika eta Iluma bezalakoek testu batetik abiatuta bideo labur ikusgarriak sortzen dituzte. Pentsa zelula baten txatiketa, edo sumendi baten erupzioa modu dinamikoan erakutzia ahalizatea, segundo gutxitan. Kontzeptu abstraktuak bizierazteko modu paregabea da. Wow, informazio asko, ezta? Tresnak, izenak, aukerak. Baina garrantzitsuena ez da ustea buruz ikastea. Garrantzitsuena lehen pausoa ematea da. Orduan, galdera argia da. Eta orain, zer? Nondik hasi? Ona hemen proposamen txiki bat, esperimentu bat, ez pentsatu dena aldatzean ez, aukeratu zeregin bakar bat, zuretzat errepikakorra edo astuna den zerbait. Gero, gaur ikusi dugun tresnaren bat aukeratu, eta dedikatu 15 minutu besterik ez, tresna horrekin zeregin hori egiten saiatzeko. Gero, hausnartu, lagundu dizu, erraza izan da, presiorik gabe, probatu eta ikusi. Beraz, azken gogoeta gisa. Adimen artifiziala irakaskuntzaren amaiera alda, ala agian bere historiako atal zirragarriaren hasiera. Azken finean, teknologia tresna bat besterik ez da. Gakoa ez dago tresnan, guk jezitzaideok berarekin zer egiten dugun baizik. Eta hori gure esku dago. Mira esker gaur gurekin egoteagatik, eta hurrengora arte,